Batzuetan, bezero batekin aurrekontua adostea zaila izan daiteke. Horixe gertatzen zaio Eduri, bere tratamendua uste baino garestiagoa da. Baina hanek badakin nola egin aurre kostuei kezkarik gabe. 3 pausu xumetan, hanek kuota eroso eta malgua proposatuko dio Eduri, banku saldatu behar izan gabe. Lehenik eta behin, hanek kutxabankera deitzen du, eta pare bat minututan mailegua onartuta dagoela baieztatzen diote. Jarraian, Eduk poliza sinatzen du, eta azkenik, kutxabankek ura jaso eta bere zenbatekoa une horretan sartzen du haneren kontuan. Kutxabanken saltegi kredituari esker, Eduk bezero gisa beharrezko zuen dentistaren aurrekontua onartu du, eta kuota erosoei esker burua uste bat atzean utzi du. Eta hanek beste bezero bat irabazi du eta tratamendua berehala kobratuko du. Gure bisitarik nahi alduzu, sartu 3vbikoitz.kutxabanksaltegikreditua.eus webgunean eta zure zalantzak argituko ditugu.